Ludger, beste kasu bat ekarri nahi dugu gogora, izan ere azken egunotan otsailaren 23ko estatu kolpe saiakera zaritu gara, 78ko San Ferminak edo Mikel Zabaltzaren kasua jarri dituzte erdigunean hainbat alderdik, baina zer gertatu zen Gladys del Estalen kasuarekin. Tuteran, 1989ko ekainaren 3an manifestazio baketsu batean zegoela tiroz hil zuten aktivista gaztea. Tuterako zentral nuklearraren proiektuaren aurka protestatzen ari zen, eserialdian Guardia Zibila sartu eta tiro egin zionean. Tiroaren egilari 18 hilabeteko kartzela zigorra ezarri zioten, sententziatik 2 hilabetera merituaren gurutze zuria eman zioten. Kasuaren argibide gehiago emateko gurekin dugu Mikel Legorburu historialaria. Mikel, egunon. Egunon zuri ere. Mikel, zu bertan egon zinen, Tuteran gertakari horiek izan zirenean, nola gogoratzen duzu Gladys del Estalen kasua? Bertan nintzen bai, izugarri gogorra. Gaina, aipatu duzue manifestaldi bat, baino jaia zan, jai bat zan. Manifestaldi bat edo rekorrido bat egiteko bazan, arratsaldean, bardeetako tiroen poligono aldera. Baina goizean jai bat zan, Tuteran jartzekotan bazeuden zentral nuklear bat, eta mundu mailako jai bat zan, toki guztietan egingo zen jai bat. Eta jaian ginala, agertu zen polizia, eta dana izorratu zuten. Ez zegoen manifestaziorik. Eta behin jan desbandadak eta gertatu zirenean, alde egin beharra, bertara junginan, kanpotik junginan, guzti horiek nola bialtzen gintuzten eta orduan bai Gladys beste lagun batzuekin, lurrean eseri eta joia, zora gehiago alde egingo, Ebroko zubian zan, tuteratik kanpo, eta han ez dare, eta, bueno, Guardia Zibil batek, tiroa botazion justo lepoko atzeko aldean, eta handik aurrera gezurpile bat. Ni momentuan bera hil zutenean ez negoen antxe bertan, eta usaitzen unean zer gertatzeko zan, enzerrona bat zan, nola itxi gintuzten ezin zara handik irten ere, eta aldegin nun, nula, eta momentu hartan esan zan, herri bakoitzeko bat behintzat bildu gintezkela bertan Tuteran zegoen elkarte batean. Eta komunikado bat egin, han zerbait larriak gertatzeko zala, sumatzen zan zerbait. Eta nik aldegin nuen zerrun hartatik, eta bildu nintzen komunikabideetara zerbait esateko, eta bertan ginala, agertu zen persona bat, karneta batekin, leheno erakutsi dezuten hori, eta Gladys bera zen gure laguna. Oso gogorra. Mikel, aipatu dituzu, gezur pilo bat, azken egunotan ari gara dokumentuen desklasifikazio horretaz, Gladysen kasuan badugu beharrezkoa den informazio guztia? Ez dara, kiba. Berala ez dali zuten, noski jakina zan, zer izan zan Guardia Zibilura, eta zigor minimo bat jarri zuten, ez duen ez da beteko, eta berala libre, eta esan bezala, ohore guztiekin dominak eman zizkioten, bai. Mikel, zure historiaren gaina... Bai. Apunte txiki bat esatearen, eta Tuteran egon, eta Gladys laguna neukan, baina aldi berean, ni neu personalki ere naiz beste biktima bat. Urte betere lehenago, Iruñan, Germán zutenian, Iruñan egon. Eta ni San Ferminetan jo nintzen jaietara, eta biktima bezala egiten naiz, eskubiko begitik ez dut ikusten, pelotazo bat botaziaten, eta haren ondoreneko rollo guztia. Eta aurtengo San Ferminetan 48 urte beteko dira. Hau pasada da, benetan. Eta jaso berri dut, eskutiz bat, pentsa 47 urtean gertatu ez dena, Madrilgo gobernutik bialdu dute folio bat, esanez, rekonozitzen autela biktima bezala. Berta, justizia, reparazion. Berda, gezurra zer eta horri hortan jartzen duna, ez da egia. Nik jai batera jo nintzen, ez nego manifestazio batean, por rollo soziopolitikos ez. San Ferminetan jaietako.
Gero, justizia, rekonozituta baldin banago, biktima bezala, beraiek rekonozitzen haute biktima naizela, orduan beraiek badakite, norbaitek egin zuela, ni biktima bihurtzeko, badakite zeintzuk izan ziren, ze karguak izan ziren, poliziura, bere kapitaina, edo gobernador zibila, edo Martin Villa. Hor arduradun batzu daude, eta ez da justizia egin. Eta hirugarrena reparazioa, zero. Reparazioa da, folio bat bialdu diatera. Hori da reparazioa, txoteo bat, hau ez da justizia. Justizia existitzen da, baina teorian, beste nun baiten, liburutan. Baina errealidadean, hemen, ez. Eta Gladysera hor dago, eta Germanena hor dago. Hor dago German, ni hemen dago. Ni eskerdi begiratzen dut, ikusten dut, lan egin dut, eta bueno, aurrera goaz. Aurrera egin behar da. Baina German ez dago. Gladys ez dago. Eta Gasteizko bostak ez daude. Eta eskatzen duzuena, zure kasu pertsonalean ere bai, Mikel justizia dela, besterik ez. Mikel Egorburu, mila esker gurekin izatagatik eta zure testigantzan ere bai gurekin partekatzeagatik. Eta zuei kasu egitatik, mila esker bai. Eski baietz. Eskerrik asko, Mikel. Benetan